Ibo Iaizi Irailean egingo dek berriz baina gara osoan kontu zibili bizkarrekuak amak emango izki ez tekez ikasi oso duriago gainitzeko trukoi inon ez dago ez tekez ikasi oso duriago gainitzeko trukoi inon ez dago ez tekez ikasi oso duriago gainitzeko trukoi inon ez dago Y selektibidadean kopitxo eban ala? Nik selektibidadea txarterako kalean ekatzenen.